Baina zergatik, bada, lehengoan eskolako giltza kendu nahi izan zidan, eta nik ostiko bat eman nion, eta jakina, gaur goizean kontuak eskatzera etorri zait. Bai, alferrik ordea. Nola alferrik? Maistrari barregurea sartzen zitzaion morraiaren arrotasuna ikusiz. Zahar ustela da ondi hori, eta ikaratu eginda. Aurrena, borroka garbian hasi naiz berarekin, baina atxeratu beharra izan dut, ura kilo gehiegi baitan iretsako. Baina nola mina egina baitzidan hemen Espainian, bada harrika egin diot, eta baita eman ere. Eta alaz esan diot, deskuido batean ukitzen banauk begiaterako diat harriarekin. Ez da ondo egin egongo, harriarekin baliatxe hori, baina horren beste eskubide banuela iruditzen zait. Bero horrek zer uste du? Oso ondo egin duzula, erantzun zion maistrak irribarre zabalez. Bera ere arro sentitzen zen morroiak egindakoarekin. Baina ez naiz kontu horik esatera etorri, señorita. Beste kezka batzuk darabiltzat buruan. Itxoin pizka bat, Manuel. Aurrena, galdera bat egingo dizut. Afalduta al zaude? Mutilak ezeskoa egin zuen buruarekin. Eta ez alduzu sukaldean usain gozo bat sentitzen? Oraingoan baiezkoa izan zen egin zuena. Labean dagoen tarte batena da. Tata egin alduzu behin ere? Bi aldiz,